ostiraletik igandera arte luzatu ziren Latiorreko jaiak. Makina bat ekintza egon dira Laudioko auzoan 3 egunetan zehar. Antolatzaileek positiboki baloratu dute festek izandako harrera. Superpozik gaude, aurten, ze iaz jabadekizue sartu ziren jende berri batzuk, orduan piztu zen sentimendu hori berriro, eta aurten superpozik egon gara. Jendea parte hartu du nahikotxo, ekintza berriak sartu ditugu horre egunero, adibidez atzo larun batean egon ginen egiten olimpiada batzuk, gaur egon gara, magoa dekogu hemen, eta, superpozik gaude. Be auzoko tabernetako jabeek edo, parte hartu dute ekintza berriak aurkezten, orduan superpozik gaude bai. Saiatuko gara betetzen egun guztian ekintza batzuk egiten, ez dakite leku desberdin jatean be. Egoteko leku batean eta bestean giroa, auzoko giroa.